Iepa ekipo, ongi etorri Traileroak podcastera. Gu Mikel eta Lander gara eta podcast honetan Euskal Mendi lasterketik zerikusia duten gai guztiak zuekin partekatzera gatoz. Iepa ekipo, da gaurko honetan podcastan lehenengo kapitulu da. Beraz, ezer baino lehen pizkate parkamen askatzi eso zer txarto entzuten bada edo fallo teknikoren bat eukiten badugu. Nik uste ondo jongo dala, jongo gara pizkanak hobetzen. Eta gaurko plana edo gaurko pentsaute dekogune, lehenengo pizkate gure burua aurkeztia, nortzu garen eta zer egiten dugun mendizen edo korriketan zer lasterketa egiten dugu zen. Gero podcasta da pizkata aurkeztu, zer izango da podcasta, zein izango da helburua, zelan jaiosan. Eta gero gaurko gaiak izango die pizkate saldu trail eta Durangaldeko kopa. Hori baino lehen komentauko dugu asteburuen egon dien lasterketak eta pizkate podiumak, sailkapenak eta bar. Eta gero sartuko garaia saldu trailekin, asaltzi lasterketa zelan juntzan, eukingo dugu hemen Nora Narbaiza, izen zala bigarren geratu zala lasterketa luzean, eta gainera antolakuntzan oso sartute egondala. Eta gero eukingo dugu hemen bebai Ander Jauregi. Bigarren geratu zala bebai, lasterketa luzean. Eta gero, pizka Durangaldeko kopa komentau, zer dan, ze lasterketa dauzan, eta bar. Así que hasiko gara, ez landa? Hasiko gara, bai. Pizka turduri gauz, así que... Bai, apurret gauz, bai. Baina joango gara hartzen erritmoa. Hoi, da. Hasiko gara gure burua aurkezten? Bai, bale. Hasiko za? Benga, ni hasiko naz. Ni Lander Guarrotzen anaz, 25 urteko daz, eta Zornotzarra naz. Nik ikasi neuen jarduera fisikoaren eta kirolen zientziak, graduatua Euskal Herriko Unibertsitatean, Gasteizen, eta horren ostean neuen kirol errendimenduko master bat. Orduen, nator kirol zientzien arlotik, baina urte batzutan horretan lan enostean, konturatu nintzen etorkizun baten eneuela horretaz lan gurein. Orduen hori nabil ikasten, osasun emergentzietako teknikari moduen, ambulantzian lan egiteko, eta horretan nabil. Oso, no. Eta segaitik galdera. Segaitik karrerin eta gero eta holan, segaitik esendun ikusten zure burua gero entrenatzaile moduan, gainera zuri asko gustan jatzu entrenamiento munduan, bastante frikia zan, nire moduan, segaitik ez ikusten zure burua hor? Nik egin dut lan prestatzaile fisiko moduan, bai futbolean, bai mendiko korrikalarien prestatzaile fisiko moduan. Horretaz aparte izenaz futbol baseko responsablea, errendimenduko responsablea bebai. Eta, entrenamendu pertsonalean bebai jorratu nire ibilbidea. Eta ikusten neuela nire burua ikusten etorkizun baten jendari entrenetan egoten. Osea, ni guztan zuk ez gauzu moduen kirola pilo bat, eta entrenatzea pilo bat bebai, baina ez dut ikusten nire burua beste jende entrenatzen. Ja, bai. Hori da. Vale, perfecto. Eta zelan ibilbide berri honekin emergentzietako tekniko moduen? Oso pozik, bai. Nik uste dut bokazio eukin dutela beti emergentzietarako. Hori, mendiko erreskatea, bomberoak, ambulantziak, beti guzti hori izan jate txikitatik, eta emon neuen aurrera pausu hori, eta oin horretan abil, oso gustora, iraian praktikak azten dutez gainera, osake ja hor sartute. Osake, emergentziaren bat eukin eskero mendizen, igual zoa. Saiatuko gara emergentziarik ez eukite, baina... Garrantzuena hori. Eta zu, Mikel? Ni Mikel Arriton handianaz, Zaldibarrekoenaz, eta deko 32 urte. Eta, beti danik egin dut kirola de bai, batez be futbola gaztetan, eta, oindala urte batzuk hasi nintzen korrikaitan. Eta ikasketa aldetik, psikologia ikasi neban, eta psikologian ostean inaben kapa irakasle izeteko, eta oin nabil irakasle moduen formakuntza desberdinak emoten, batez be lanbiden eta holan. Eta ondo oso gustora, baina gehien gustan jatena da psikologia eta kirola lotzen dauzen mundu hori edo, eta oin nabil eiken kirol psikologiako formakuntza bat, eta ideia da busturako amaitzi, eta iraietik aurrera hastie, ez dakit bakarrik kirol psikologo moduan, edo pizkat kombinatzen formakuntzan, ze bai gustan jate, irakasle lan hori, eta kirol psikologia. Así que hori da, printzipioz etorkizunerako plana. Eta zelan etorri jatzune psikologiaren arlo hori burure? Ez dakit beti gustatu izin jate, eta berandu hasi nintzen ikasten, Nik egin naben behai administrazioa eta finantzak egin naben grado superiorra,
goi mailako gradue, eta nintzen lanien urte batzuk, baina beti gustatu izan jate psikologiako mundu hori, eta erabakin eman hori eikie. Gero egize da inabezala praktikak psikologia klinikoan, eta ez jaten hainbeste gustatzen, aparte nahiko gogorra dala, ikustu kasu oso gogorrak, eta gatza bai etxera eserutie hori guztia, motxila guztia, eta bai beti azkenen niri gehitzen guztan jatena kirola da. Orduen, eta bai ikusi bai nire buruan eta bai beste pertsona batzutan, zelako garrantzia edo zelako garrantzia dekon buruak eta psikologiak gero kirolean bai disfrutatzeko, bai errendimendurako eta guztirako. Azkenen nik uste toina arte izen dela pizkat, beste maila kontuen asko kindie bai likadura, entrenamientue, atxedena eta psikologia gonda beste maila bat berau, baina nik uste gero eta gora dauela eta asko motibatzen dozte horrek, así que hori. Oso ondo. Eta psikologia eta aparte beste hobiren bat holan dekozu? Korrik aita eta jazta. Guztan jate, tranquilo gotie, irakurtzie guztan jate asko, eta batez be gauza berriz ikastia. Hori, psikologia, baina bai entrenamentuai buruz bai indotez formakuntzak, elikadurari buruz bai beti saiatzen hasi ikasten, gauza desberdinak ikasten, beti kirolaren inguruan dauen guztia eta kirol guztia guztan jate ikusti eta holan, eitie, surfa gai egiten dut noizien behin, gero eta gutxia, baina bueno, azkenen hori, batez be kirola. Oso ondo. Vale, eta korrikalari moduen, edo zelan hasi izan zure ibilbidea mendi lasterketetan, zelan hasi izan edo korrika munduan? Ni infantiletar arte jolasten nuen izan nintzen futbol jokalarie, eta enoen egiten kirol askorik, futbola eta hori. Entrenamenduta joaten nintzen apurbet azken urtetan forzaute, sentitzen nuen kompromiso hori, eta orduan itxin nuenan futbola hasi nintzen nire konture kirola egiten, etxean ariketa indarreko ariketak eta noizbehinka korrika egiten, baina esan izen COVID-an ostean jende asko moduen, danon moduen, hori, esan da, askatasun zentzazio hori lortzeko, mendire joten hasi nintzen gehiago, eta hor hasi izan, mendire azkarra hau igoten, esaten nuen, guztien pioan mendie, eta gitzin guztien jatene da igual mendire joatea 3 ordu igon, beste 3 ordu bajau, eta enoen disfrutetan hain beste, orduen hasi nintzen nora purka-purka harino igoten, harino bajatzen, eta hor hasi izan mendila lasterketan asuntoa. Eta gero lehenengo lasterketa? Zein izan zure lehenengo lasterketa? Nire lehenengo lasterketa izan zen Aramotz, 2022 urtean. Aramotz dala zure herriko. Nire herriko lasterketa hori da. Eta izan zen 2022 urtean, garai horretan egon ziren bi distantzia, 28koa eta 17koa, eta nik enuen 17 kilometrokoa, 1000 metro positibokaz, eta desastre, heldu nintzen, bastoi kaskarrak, motxila marka merkekoa, zezer entren nuen, baina sufridu nuen pilo bat. 6. kilometran ja kalambreakaz, eta ja sufridu. Luze jatzun, Oso luze. Baina dekot gordeta esperientzia polit moduen, zeda nire inflexio puntua, hor mendi lasterketan azteko, hor dago. Eta gero zelan egin dozu, gero eukin dozu progresiño, izen da bastante progresiño gona, osea, juntzara pizkanaka distantziak igoten, ez? Bai, urte horretan ez urrengoan, egin nuen nire lehenengo mendiko maratoi erdia, izen zela Gorbeia zuzien, eta hortik hasi nintzen distantziak igoten, aurten izen da igoera handiena ikusi da urtea, ze hasi naz hurbiltzen ultradistantziara, dela kasu honetan gehien guztien jaten modalitatea, mendiko lasterketetan, eta gainera, egia askotan esaten dela, igual ukin bar dela progresiño bat oso astiro, egin arte 10 maratoi erdi, zein zure lehenengo maratoia eta holan, baina, bueno, nik behar dekot beste ikuspuntu ez, igual egon alda pertsona bat, basak dekozenak eta entrenatu deuena, hori dekola gaitasune lasterketa luzetan ondo egoteko, zen nik adibidez potentzia askorik ez dekot, enaz korrikalari oso potentea, baina traktore moduen naz oso ona. Astiro joaten eta hori, aurten lehenengo maratoia eta lehenengo ultra. Ados nago, azkenien hori. Argi dau, pizkat eukin bido zule
sentsazioa dominatzen dozule maratoi bat, gero egiteko ultradistantziako lasterketa bat. Baina azkenien hori da, azkenien zure guztan baiatzu entrenatzi, sartzen baduzuz kilometro asko, gorputzek aguanteten badau, ez da gizera, azkenien behai, zuk, osea, ez dau, como bide finko bat edo bide fijo bat heltzeko ultradistantziara, osea, bakoitza dukin alau bere bidea eta bere prozesua. Nik aurrekurtean komentatzeko ineuen bainariko kilometro vertikala, eta sufridu neuen gehiago kilometro vertikalean, aurtengo maratoian, baino, adibidez. Maratoie zein zen zen? Enkarterriko maratoia ineuen. Eta ondo juntzan, ez? Hori oso ondo. Oso ondo. Eguraldi esan izen honena, baina urten zan perfecto. Eta gero ultradistantziara saltua izen da Gasteizko mendiak. Bai, aurrek urtean ineuen Euskal Backyard dala modalitate oso desberdine, eta horrein eusen lehenko 1 kilometroak, baina ultra moduen izen da urten Gasteizko mendiak, zuk indedeko zune bai, eta denbora honak, ez, Bai. Orduen hori komentau zube bai izlan hasi zinen, eta... Bai, ni hasi nintzen, antzera, zure moduen, zen nik futbolien jogatzen aden bai, eta bai txinan futbola nik uste 22 urtegaz edo, eta sentsazioa esan bardine, bai. Baina, esan, como kompromisu bat, pizkat beti askotan jutie entrenatzera gogo barik, eta hola, eta azkenen konturatzen zara bai kirola ondo pasatzeko eta goguekin egiteko dala, ez dakit, azkenen guztan jatzun herria egiten dozunean ia egunero gogo barik eta kompromisuen gaitik, ja, nik ikusten aben zala momentua izteko. Horren ostien, egon nintzen hori komentatzutena urte batzuk surfeetan bastante friki eta surfa egiten, eta gero justo pandemian egon ginela etxien, eta... Surfikitzi. Hori da, aukera bakarra zan mendira jutie, orduen horra hasi nintzen mendira beti txikitatik eta oinez, azken Zaldibarren inguruen deko guzen mendizek, eta hori txikitatik egin izen dut, baina horra hasi nintzen mendira jutie, hasi nintzen lehenengo asfaltuen korrika egiten, eta gero Zaldibarko lagun bat gorka ikusten eban guten zala mendira korrika egiten eta abar, eta esan eban, proba enbiot. Eta horra hasi nintzen igoten gure herriko mendire Santa Mañez Arrera korriketan, eta pizkanaka, horra hasi nintzen nien zan, desconocimiento total, 100%. Ni alkorretan hasi nintzen korrika egiten, eta hile betera ja, da pizkat, ez dotzet gomendatzen inoesi. Baina egiten esan maratoiek, ja. Bai, hartzen nahen, edo kriston agujetak lau egun, baina, dekat estraban, hori, hasi nintzen korriketan, eta biletara, eta juten nintzen, egiten esan ego garbitza, inguruko tontorra, gero juten nintzen hoizera, eta huelta, igual 45 kilometro. Eta eruten esan lau datil, eta holan, eta nik, baina ez dut egiten hori, nire, maratoi bat egitea da, como mendizen, ez dut egin dara 2 urte. Eta orduan izan zen como desconocimiento total, un poco a lo loco, eta guztan jaten hori juten nintzen super astiro, esan kako total, baina hori, juten nintzen goizien, eta juten nintzen 7 ordu mendizen, 42 kilometro, eta zen como, nek izen lasterketak existio egiten zidela, eta gero gorkak esausten junbizala lasterketa bat ikera por etapas, zala urrian, eta zan, Sanabria. Zuke egin deko, Sanabria? Ez, baina hor da apuntaute deko, bai. Oso guapo. Eta apuntau nintzen beraz, eta zien lehenengo gunien zan tipo kilometro vertikal, igoera vertikal bat, kronoeskalada bat, gero hurrengo gunien 20 kilometro edo, zapatuen, eta domekan 35 kilometro edo lan. Eta horri zuen zan lehenengo lasterketa, eta bueno, sin más, genen hori, desconocimiento tal, era una angel bat, azken, 35 kilometro, egon nintzen kriston pajarias, Gaina hori, etapak eta... Bai, etapak, pizkat, baina bueno, kriston esperientzia izan zen, eta gero ja hortik aurrera hasi nintzen pizkat. Zentzu pizka batekin gauzak egiten, hasi nintzen entrenatzaile batekin bai, eta pizkanaka hori. Eta nire historia izan da pizkat alrebes, hasi nintzen batez be ultradistantzian, segustan jaten mendizen ordu asko pasatzia, eta ikusten ari nire gorputzek batez be muskularki, ustot hori ni ez naz oso bizkorra bez, baina dekat muskularki kilometro asko egiteko gaitasuna. Eta orduen ikusten esan egiten abezala 50 kilometro entrenatzen, eta horrengo unien nuela, madre. Eta orduen egin abezan ultradistantziako lasterketa batzu, eta Gasteizko mendiak izan bat, eta gero Ibizan beste aldaro eta 5 kilometro, eta holan, eta ondo. Eta gero pizkanaka junaz distantzia laburrak egiten. Igual buru gehiago deko zulako. Nire ondino esperientzia falteat, igual urte batzun barru esatot, igual bueltauko naz amazazpikoetara. Ja, ez dut uste, baina zuri, ikusten da asko guztan jatzule, bai, eta niri da etapa, bai.
eta badakit niri ultradistantzia asko gustatzen jat, eta badakit bueltaukuna zela. Igual egize da, azken aldizen ez dutela aukin hainbeste kilometro egiteko hainbeste motivazio eta holan, eta gure izen dut etapa bat ultradistantziakue, indotezela kilometro asko, lasaiak, ez dakizar, eta hori nahi momentu baten gustan jatela pizkat ikustie zenbat txispartu da hori gorputza, orduen beste etapa baten. Baina ultradistantzia, ikusten dut nire burua gehiago ultradistantzian etorkizunean, lasterketa laburretan baino. Eta hori. Eta hori nabil gehiago zentraute asfaltuen. Eta ondo zabiz, Bai, oso gustora. Enaen Murtziako maratoien, bigarren maratoi, eta hortik urtero indotena, azkenien mendi lasterketa, mendi korrikalari gehizenok egiten duguna da neguen hor bi hile asfaltuen pizkat, eta gero barriro mendira. Eta hori izan nire plana urten bebai, baina hain maratoi geratu nintzen super gustora, eta pasau bier nintzen nien mendire esan como, hostia, gurot beste maratoi bat prestatu. Eta orduen azkenien bain biot Donostiko maratoia, eta jazta, eta horretan gabiz, tío, penatzen topera, eta listo. Oso ondo. Así que hori pizka gure burua, ez? Eta baina aurkeztuko dugu pizkat podcasta. Podcasta, ez da? Hori da. Gomera menitxe egiten gugu. Bastante txapa, Bueno, urozu zuazi... Vale, bueno, azkenin hemen ez dago asko azaltzeko. Ez. Osea, zelan jaiosan, nik ustot askotan hori, juten ginen batera korrikaitera bizin, ez? Bai. Eta askotan komentatzen genduzen podcast desberdinak, ez? Podcast entzulea garela. Hori da, hori Adictos al Trail Running, Find Your Everest. Eta proposatu ostezun zu, eta nik 2 segundo pentsau barik, zabaltzun klaro, baietz. Gazo zer ez da nahi ikusten nahi beste, ez da ikusten, podcastetan, eta hori, zentratu Euskal Herriko mendila azterketen arloan, eta hori, hola nire da, zizan, Jazta, eta izen zan komentau. Egun batetik bestera, bai. Eta izen zan egun baten geratu, forma pizkatemon, eta gaur izan bigarren egun. Hola, tal cual, bai. Eta zer, zein da helburua? Helburuak, astea jarraitzen zabaltzen Euskal Herriko mendila azterketak, ezagutaraztea bai Euskal Herrian dugu zen korrikalari, dugu nivel oso altue, eta, lasterketa zer esan. Lasterketa oso politek, nino asko ezagutzen ez diesenak, ez nik egin nuen Zaldibiako mendila azterketa aurten, jende asko ez dugu ezagutzen da pasabat lasterketa hori. Orduen hori, jarraitzea purbet mundure ezagutarazten Euskal Herriko lasterketak. Bai, total. Eta hori, apurbete gure guz jorratu atal desberdinak edo gai desberdinak podcast honegaz, guztauko jakun eitea errepasoa eta aurreko asteburuko lasterketena, urrengo asteburuko lasterketen errepasoa bai, ikusi apurbete podiumak, ze korrikalari egon diesen, hori da. Gero, elkarrizketa pentsauta dekoguz, korrikalari, entrenatzaileak, psikologia, nutrizio hor dekogu arlo zabal bat lantzeko, eta hori, apurbet hori, ez? Bai, nik uste hori ala, ez? Bai. Oso perfecto laburtu dozu, así que... Vale, pasauko gara lehenengo atalera, horzuke prestatu dozu pizkat, así que hori, izango da asteburuko lasterketen errepasoa, eta Ander Jauregi dekogu zain, así que ya egiten dugu. Bai, harin. Bai. Vale. Asteburu honetan eukin dugu 3 lasterketa nagusi, Euskal Herriko egutegian. Lehenengo izen zen Asteazuko Santa Maña Cruz igoera. Izen zala igoera 7 kilometro eta 330 metro positiboko lasterketa bat. Uste dekola 5 kilometroko tramo bat olan asfaltozkoa, eta azken 2 kilometroak die gorantza. Eta, horreukin gendun garaie gizonezkoetan Aitor Regillaga, 29 minutu eta 22 segundotan. Bigarren Eneko Garin, 29 minutu eta 32 segundotan. Eta hirugarren Jokin Bellido, 29 minutu eta 59 segundotan. Emakumezkoetan garai izen zen Rebeka Mariño, 36 minutu eta 37 segundo. Amaia Intzauzti bigarren, 37 minutu eta 7 segundo, eta Itziar Ibarbia hirugarren, 37 minutu eta 13 segundo. Eta bestalde batetik dekogu Oizko ermitara igoera vertikala, dala igoera vertikalen ligan dauen lasterketa bat, hori jorratu aldugu beste kapitulo batean, da oso interesantea, bai? Bai, oso gorra. Oso gorra. Kilometro terdi, baina... Kilometro koma bat,
hori da, eta 225 metro positibo, Munitibarren ospatu zana, eta irabazle behitu zelako izena deko zen, irabazle izan zen Oriol Cardona. Ikustotela Oriol Cardona etortzen dara hori liga honetan. Liga honetan. Egin dauz batzuk, tio, ez da bizegaitu baina. Gustauko jako, bai. Zedie superherrikoiak, eta erremendik ustauzu Oriol Cardona, ze Paul Ormatxea eta azkenen Gernika. Dire ingurukoak, eta ezagutzen dugu zapurue gehiago mendik, baina Oriol Cardona medallista olimpiko, da, eta bueno, nik ikusi zegaman marka hona iten, zegama izkorrin korrikan. Makina. Eta irazi zeuen 8 minutu eta 45 segundogaz. Bigarren Paul Ormatxea izen zan, 8 minutu eta 55 segundogaz. Eta hirugarren, hemen txarto jarriot, Oier Etxeberria, 9 minutu eta 40 segundogaz. Eta emakumezkoetan, amaiuretzen dia, dela Zornotzarra, eta oso gaztea, pasada bat, zelan da bien progresio oso ona dekola, aurrek urtean hirugarren guztu gelditu zala. Eta urten irabazle. Joder. 13 minutu eta 10 segundo, bigarren Ireder Angulo, lehen urtean, Ireder Angulo eta lehen urtean izen zen, bigarren guztu de bai. Zaki horregon da de bai, 13 minutu eta... Durango nik usten dut, ez dakit Durangarra da, guztu baiat. Bai, baina gero mondotxi bai, Munitibarreko lehengo emakumezkoa, orduen ez dakit zelan deko bai. Eta hirugarren izen zen, Aizea Garrikabeitia, 13 minutu eta 55 segundogaz. Eta, bueno, aipatzeko bai aurreko urtean, 2025ko edizioan, irabazlea emakumezkoetan izen zela Nora Narbaiza, orduen komento baldotxegu bai. Hori da, bai. Vale, perfecto. Vale. Eta, bueno, ja sartuko gara, asteburu honetan gaur landuko dugun gaian inguruko lasterketa, izan dela Saldutraien laugarren edizioa, eta gure bat zuzuk apurbeta saldu zarela hangoa eta zautzen zula apurbete rekorrido beto. Bai, hori. Aurten ez naz egon antolakuntzan, egon az bolondrez moduen, eskoba moduen egiten, baina hori, dekoz bi distantzia, Luziek dekoz 19 kilometro eta 1.200 metro positibo, eta nahiko gogortxue da, deko igoera bat horre garbitzara, nahiko vertikala, bastante teknikoa, eta gainera, Zaldibarren, bueno, suposatzen dut Euskal Herri guztizen, baina kriston ezetasuna egoten da zona horretan, eta nahiko gogorra egiten da, gainera, zapatuen egon zien 30 gradu edo holan, aurreratu zen lasterketi ordu bete, eta kriston erabaki ona, ze amaitu gendunien 12 terdizetan edo 12 eta zozer, ja 12-13 gradu, muerte. Eta gero lasterketa laburrak deko 14 kilometro eta 750 metro positibo, eta hori, igotzen die lasterketa luzien Ego Arbitza, hori dala bastante gogortxue, eta Santa Mañesar, eta laburrak egiten dugu bakarrik Ego Arbitzako igoera ez da egiten osorik, ez da igotzen tontorreraino, eta juten da Aisolako urtegiraino, dara superpolitxe, eta hortik egiten dugu Santa Mañesarrera, eta oso politxe da, kriston antolakuntzan ikustot, egon ziren bolondrez pilo bat, ez dakit. Igual beste lasterketa batutan ez naz fijatzen, baina nik flipa baina zen bolondrez, habituamentu bakoitzen 5 pertsona eta jente pilo bat, eta nik ustot superondo. Juntzala gero komentauko dozkun horako, bai? Bai. Vale. Eta ingo dugu podiumen errepasoa? Bai. Vale. Lasterketa luzien nesketan irabazaben Lola Oiarzabalek, ordu bete 58 minut eta 6 segundu. Bigarren Nora Narbaiza, Zaldibartarra, hemen ukingo dugule, 2 ordu 9 minut eta 50 segundu, eta hirugarrena Izaro Samaioa, 2 ordu 15 minutu eta 54 segundu. Zornotzarra da, ez? Estekate kontrolaute. Eta gero mutiletan, Gontzal Murgoitio lehenengo, ordu bete 18 minutu eta 19 segundu, bigarren Ander Jauregi, ordu bete 18 minutu eta 40 segundu, hemen ukingo dugule, bai? Eta oso gertu hor. 20 segundotara, bai? Gero komentauko dozku Anderrek, zeustot Gontzal galdu egin zara pizkat, baina, bueno, gero kontauko dozku, azkenean berak barrutik bizi zen zaben, hasi que berak komentauko dozku zelan izen zan. Eta gero hirugarren Josu Urrutia, ordu bete 54 minutu eta 57 segundu. Eta hori ikusten da salto txiki bat, ez? Azkenean, ostia, Ander Jauregik eta Gontzal Murgoitiok kriston maia, kriston denpora, igez ustot irabazi zala ordu bete eta 51 minutua, zer dolako zozer, edo 52, eskue baino 4 minutu gitxia, asko da, tio. Bai. Eta hori, komentau laburra nahi baduzu? Vale. Laburrean emakumezkoetan garaile izen zen Nahi Jakob, ordu bete 22 minutu eta 51 segundogaz. Bigarren izen zen Zutoia Odriozola,
ordu bete 25 minutu eta 37 segundogaz, eta hirugarren Bianca Espiga, ordu bete 25 minutu eta 59 segundogaz. Zutoia da elorriarra, ezta? Bai, elortxoku da, eta oso fuerte da, bai, fuerte da. Justo da biela egiten kopako lasterketa laburrak, eta oso ondo dabil. Eta gero nahiak kop oso gaztea, nik esan ezagutzen, Aiaramendiku eta super gaztetxue. Ez da izen bat urteeko zen, baina oso gaztetxo. Gero laburreko garaie podiuma gizonezkoetan, Victor Bernedo izen zen irabazlea, ordu bete 7 minutu eta 19 segundotan. 2 segundotara sartu zen metan Omar Ugartemendia, osea, que horrengo zen lehia azkenengo esprintean edo. Bai, 2 segundo. Hori interesgarria izan da. Omar ez dakit nordan, tío. Nik ez dut ezagutzen bez. Kontrolau beharko dugu. Bieltzeko mezu bat Instagrametik eta ingotzago elkarrizketa. Hori da. Eta hirugarren, Foua eta nou, esango ez duzu ia ondo esan duten. Bai, zuk ezagutze oso. Ordu bat 10 minutu eta 24 segundo. Bebai hori lasterketa laburretan oso ondo dabilen mutile. Hori da. Eta nivela egonda bebai. Bai, Victor Bernedo uste elorri zoku edala bebai, eta oso fuerte bebai. Bai asfaltuen, bai mendian, bai kilometro vertikaletan, nik uste dala super polivalente. Eta oso fuerte dabil. Eta ustot bebai berri zen irabaz Isabela, berrizko Amaraunen. Eta ez dakit Maiabin, nik ustot ezala jun Maiabira. Baina begiratuko dago. Bai, fuerte dabil, bai, kopan. Bai, eta Foubat hori oso gaztetxue bai, eta hori nik bastante ondo ezagutzen dut, eta oso fuerte dabil. Ez da, oin hasi da pizkat entrenatzen, baina oin arte gutxi entrenatzen eta kriston denporak ataratzen, bekaten bebai lider doie lasterketa laburretan. Eta hori, lehen komentatu zuten hau, Marrokosen jaiosan Atlasien 2.300 metrotara, 2.000 metrotara duen herri baten, hasi que nik uste oxigeno asko hartzen dagoen. Baina oso fuerte eta kriston tipo jatorra, eta nik uste hori, nik uste meretzi urte deko zela eta nik uste kriston etorkizuna dekola. Así que ikusiko dugu izen hori gehiago ikusiko dugu, nik uste. Vale. Bueno, sartuko Ander igual, Jauregi, bai. Ze gero komentako dugu kopako guztia, eta komentako atzetan derreri sartzeko, sartzen duen. Bueno. Aba. Haupa, Ander. Egas, Ander, gehiz? Bai, igual mobile gira, horizontalean igual. Hortxe, perfecto. Perfecto. Ahí está, bueno. Camiseta guapo, tú? Bai, apure justo deko, baina, bueno, jantiro. Hartu zen duen igual estua, Bai, hori da. Bai, normalien ez egiten iturratik hartu nahan, baina igual apure txikize dan. Bueno, muskulo pizka markatzeko perfecto, tú? Muskulo inoz, tú. Más es mirriao, en fin. Bueno, mendeko gu Ander Jauregi, mendiko lasterkari Durangarra, Aiaramendiko taldean korrikaiten duen korrikalaria, eta engotzegu elkarrizketatxu bat. Eta, beto igual Ander aurkeztu zure burua, igual zelan hasi zinen korriketan, eta zelan hasi zara mendiko lasterketen arloan. Bai. Bueno, ni futboletik nator, Mikel moduen, eta, nik uste dut, eta 8 urtera arte edo futbolen ibili nintzen hemen azkenengo urtiek ja jurretakon. Eta, behin futbola itxite ja gizen bat lanagatik bebai, ze relebotan neuen da holan, da enagen izen trenetan. Ikusi naren aukeri, korrikan azteko, azkenin korrikan, entrenetan dozu zukurozu nien apurretez, urten altzara, lekutxu edekozun tartien hor. Eta, hasi nintzen asfaltuen apurbe, buelta nahiko laburrek emoten da holan, eta, gero dekua zor lagun batzuk, menditik dabizenak, honek, adarbakar deitzen gainak, Mikel jakingo da, honek, legor eta honek danak, eta, anima guztien, hori, Peru, eta, anima guztien eurekaz goizetan da holan urtetan, eta probauna nien mendize, guztau jaten, eta, geroztik hori, karrera bat eite oso, ondo juten jatxu, eta, ikuste oso apurret didie hortik ez, eta, hori, eta azkenengo 2 urtetan bilinaz mendizen, eta egizela, nahiko posik nahuela, ez, urten danakin. Bai, hori, eso indala, entre comillas, indala gutxi, hasi zara korriketan, bai, osea, lan serio, 2 urtetxo.
Bai, hori da, 2 urte, eta bueno, asikeran bazten za apurret, karrera laburrek egiten da holan, bueno, apurret más tranqui, baina ja azkenengo urtien bai, hasi nazela ja serio hau, ta bueno, egize da ondino, asko, nik uste dut asko egotela ikesteko, baina, jo, uste dut oso ondo juniatela, ezin nazela keja, osea, Total. ta, Bai, bai, bai. Bai, bai. vale. Bai, bueno, ezer baino lehen zorionak gai Zaldibarren lortutako bigarren postu horrengatik eta bueno, orokorrien abizen egiten denporaldia gaitik eta igezko denporaldia gaitik, ze sabiz motor bat moduen, sabiz, así que zorionak horregatik. Eta bueno, zelan bizi zen zendune Saldu trail barrutik, zelan juntzan lasterketa? A ver, saldutzaiena, claro, ni printzipioz, claro, apuntatu nintzen da esatoz, bueno, hori igual izan leike karrera bat irabazteko modoku, ez? Baina, claro, asti bitartien honek Ander Larreak eta zaztan, Gontzaldo hiela eta holan, eta ni, claro, Gontzal datorren nien ja, bakizu ja hori aldatzen dala, ez? Osea, hartze zu ja beste modu baten. Ta bueno, egize da urten nintzela lasai, eta nire plana zen, Gontzalegaz aguantatie alnaben geizena, eta bueno, gero, jo que se, si amaieran berakin eltzen nintzen, hor disputa edo, bueno, alzana, ez? Edo beretik alik eta gertuen heldu, sin más. Bai, total. Ta bueno, hori, sin más, hori zen zan, hasikerako ideia hori zen zan, bai. Da, bueno, Eta gero zelan juntzan, zelan izen zan lasterketa, ze gero, lasterketa nostien niri komenta bostezun pizkat, baina pizkat horri bilizinen, ez? Beraz izan lehenengo, gero zu, ustote Gontzal galdu zara pizkat, ez? Edo... Hori izen zan gauzi, hasi nintzela beragaz, eta ego arbitzako igoerien, ikusi nahan berak apurrek gehitza sekola, eta jun jaten apurre, baina, bueno, apurret, ez dakit, 50 metro, ikuste osule ondino, ez? Eta heldu ginen gora, holan, eta de repente bajadan, hori biztaz galdunan, da ni, bueno, ja, astuko naz berataz, ez? Ja ni bai nahiko justotxo neuen, eta zan, bueno, ni nirera, eta bigarren postu aguantetan doten ondo, eta hori, karrera desentien, ondo amaitu. Eta hirugarren igoerara heldu nintzenien, de repente asintzen bajetan, eta atxetik, entzunan pertsona bat urbiltzen, eta ziretan naz, de repente Gontzal. Eta esan notzen, ¿qué pasa? O sea, ¿se pasa? Dan se queda hasta más, que galdunas, no sé qué. Claro, nien nintzen entera eta se galdetzen nahen, zelan noi, bigarren, no sé qué. Eta, claro, nien nintzen entera, orden de repente, kusina benen atxien, izen zan como, galdu da, ma vuelta a pillar, o sea, que nik baino, gehiza okingo hau fijo. Eta, bi kurbatan, pasau ostan da, bi kurbatan janan ikusten, o sea, que, sin más. Bueno, baina, gero amaieran atara utzu zen 20 segundu bakarrik, oza, horre. Nik ondo bajauna, baina eske bera ja, igual, jo que se, gero pentsaunan, igual momentu horretan, badana emon zaban, eta atragoztan igual hori metro psikologiko horiek, da gero ja ez eukan askoz gehiz, hau bez, ez? Baina, klar, momentuen ikustu zuain erraz, que dices, den ordan bebai, pues, sin más, eta, bueno, saiatu nintzen, beretik alik eta urbilen heltzen, eta 20 segundo, firmauko nahen hasikeran de cabeza. Joder, tu, bai. Oso, bai. Eta hori, oso pozik egin dakuaz, egin zan beruaz gainera, denporak onak izan ziren, baina orokorri nik uste danak egin zabila. Bai. Eske kriston berue, oza, sobra, olen komentagotzet landerrei, oza, 30 gradu ja, goizeko 11etan, zuek amaitu zendunien ja, ez dakit, 30, baina eta asko fijo, oza. Ezutasun asko, bai, horre goarbitzan, gogorra izen zan, horre azkenengo eta. Igezko ikendu otzezun zen 5 minutu, ez? Lau usteot, bai, lau minutu. Bai, hori da. Eta igezko egun izan zan pizkat fresku hau bai, oza... Bai, eta gaitzu ordu da, jakimanan niratzen zeuela, si podea haber dado un poco más, baina... Ja, bueno, kriston karrera, tu. Bai. Hori da. Zuk ikusi dozu, igeztikona ikusi dozu saltotxo hori? Jo, bai. Osan, barrutik ez dozu hainbeste nabaritzen, baina gero denpori ikuste osunien, igual, karrera bakotxen igual, de media, jo que se, 6-7 minutu nahi bajetan, eta batxutan, igual, 10 baino gehi zauta galan, da, hor ikuste osunien bai esatu zule, hostia, bai, seguramente, baina gero karreran bertan ez dozu hainbeste notetan, da como gehi zau denbora guztizen, orduen,
Ez Ja, da beste nabaritzen, bai, igual egunerokuen ez tozu ikusten desberdintasun hori, ez? Azkenean zu zabiz entrenatzen, tal, no seke, da, azkenean, baina gero, konparatzen dozu zenien denporak, esate oso hostia, tu. Azkenean 4 minutua jantzi eraztaketa baten, bai, oso ondo, tio, oso ondo. Entrenetan ikusten da, bai, gehizen bat, Bai, ontxe konstantia, nasela, oza, neukon lehenengo igoera igual oso ona, baina gero ja bigarren eta hirugarrena zan como supervivencia, eta ontxe naz, nabil entrenetan luzia hau orokorrien, eta gero hori karretan be bai amaierako tramuen, asko notetan, bai. Zaela, askoz konstantia haue karrera oso, ez? Bai, hori bai. Ikusite progresio hori, ustozu jarraitu aldozula Durangaldeko kopan aurten, edo pentsauta dekozu Durangaldeko kopako beste lasterketaren bat eitea? Bai, ongo aztien dekote Asto Trail. Eta honek bitek egin doaz, hori, gero Mañari eta Sorginekin, holan lau karretara heltzeko, ez? Zikeran inaban hau maia bikue, baina laburrein nahan, orduen ja laburrek ez doaz, gehiz hauen bihar, eta heldu binaz laueita, eta ongo aztien haber saldu Asto Trailen zelan doien, bai. Orduen ideia da, Saldu Trail, Asto Trail, Mañari eta Sorginen lasterketa. Bai, eta gero urrengokuek ez dakit, ja horrek ikusiko, Teselorriokue eta Zernotxakue bai ikusiko, Bai, depende zean doien igual zeilkapena eta holan bebai, ez? Bai, eta eske karrera pillo bat harina zeiten da, ez dakit zean aguantaukoten, bai. Ze gehiago enbiozu, Euskal Herriko Kopa edo... Iraia nahiko potentieko. Euskadiko Kopa enbiot, eta iraian dekoa hiru lasterketa nahiko potente, ondo guroten hain, diela Mañari Gorbeia Zuzien eta Sorginen. Eta hori, oso potentia izan bat, pegitu eta ustot, ez dakit irurek segiduen dien, edo dauen horren tarteko aste bat, baina hori, eta hor, Gorbeia Zuzien ondo inguro, azkenean nolako karrera importanti izan da, bueno. Bai. Jo, eta horrik ustozu bai, benetan hor dau mailarik handiena hor dau. Orduen horrik ikusi aldozu, azkenean hori, Euskal Herri mailan kriston maila dau, baina hor ja piskat internazionala eta holan, eta hostia, ikusti zure buru eolako jenti asko horrika egiten, bebai da, ala hostia, tio. Hor ikusten da, bebai, benetako maila internazionalmente horrik ikusi aldozu. Lako ondo, tio. Baina, bueno, inguruko karreretan bebai kriston nirela goten da, gabizan egiten de hori karri, baina ni adibidez, Mañarin eta Sorginen ez dut, inoz, podiumik egin, osea, laugarren postue bai, baina hori, osea, que tampoco... Bai, edozein lasterketetan, Euskal Herri mailan, edozein lasterketetan, nik uste Euskal Herrian kriston maila dauela, azken nolako zure moduko maila deko zuen pioa zauziela dauela volumen asko maila altuarekin, tio, oza, hori guai daude, bai. Bueno, aprobetzetan hori egon garela Euskal Herriko lasterketaz hitz egiten, egon zinen bai Espainiako txapelketan, ez da? Hori da, bai. Zelan ikusi zen duen, lasterketa hori barrutik? Hori beste nivel bat izen zen, bai. Karreran bertan ja hasi ginen, eta gero denbori begituna esan, eta 17 minutuen, ja lehenengoek 2 minutu atrate osten, osea, imaginau zelako hasikera izen zen, nik flipauna. Bueno, gero egize da, karrera oso gogorra izen zen, eguerdiko, arratsaldeko 3etan izan zen, eta kriston beruen zen, orduen nik hasikeran harin ikusi nahan, ritmo hori ezin zala erun, eta regula nahan, eta horrekin nik ustotek nahiko karrera desentien ala, kontuen aukindez, nire lehenko karrera Euskadiko zinuaz, ondo ingurena, no quería liarla, da orduen, bueno, izen zen un poco amarrategi, baina ondo egin, oza, de menos a más, eta sentsazio honekin amaitute, eta hori, kriston esperientzia, oza, nire txate lo más top, oza, Euskadiko selezinua, kriston, bai, hori gure gendun galdetu, bai, oza, Euskal selezinuaz, hori, asteburu pasa da eurekin lasterketa bat eikie, izen bidala, hostia, esperientzia moduen bebai, zuretzako... Olako jendia, asteburu bat pasetie, Aitor, eta olako jendia. Nire txate, idoloak dienak, tio, hori nik ustot,
karrera baino gehiago hori, urduria unauela horregatik, por karrera beragatik baino. Baina, bueno, oso Eta politiko. zelan juntan gero giru eta holan, gente super jatorra emoten dago, oza, seguru. Hori, harritxo dutxu zelan olako jendia hain nivel altuen dauenak, zelako humilak dien, eite dutxu berba como otro más, hori harritu osten pilo bat, zelako pertsona honak dien, ez? Eta zelan hori, eruten da bien presinue, eta hori, danetaz, horreta danetaz asko ikasi nahan. Lako ondo, esperientzia politia. Joder, Vale. Jungo gara, ez? Bai. Azkeneko galderak bota gure oso lander, deko guzenak hor preparauta? Bueno, gure txugune galdetu demoraldiko helburuek, baina apuru eta argitu dozu hori iraieko lasterketak. Eta, bai, eta bueno, igual gehiago epeluzerako helburu deko zuzen. Igual urte bat bizta edo bi bizta, gure oso jarraitu distantzia hauetan korrika egiten edo distantziak handitu, edo zelan ikuste duzu zure burue? Bai, hortengo helburuek, bueno, batzuk ja pasau botez, lehenengo helburue urtasik gara izan kolazino, zala Euskadiko txapelketa, eta oso ondo urten zan, inan laugarren uste, eta niretzat hor egon zan nik uste hor ikusi nabela indo da saltue, ez? Gero neukon hor Espainiako txapelketa, baina por ekipos, izen zela trenkazizen, eta hori, bueno, jun nintzen, eta, bueno, erretirau nintzen. Berez, ez dakit, maila aldetik, bai, esperientzia oso importanti izen zan, ez? Eta asko ikasi naban, baina hori, momentu horretan eneuen ondo, eta, bueno, erretirau nintzen, baina asko ikasi nintzen, eta oso ondo pasana. Eta gero, neukola Euskadiko karrera hori nik ustot baizala urteko helburu nagusi zena, ze banek izen pasan urtetik jungo nintzela, orduen hori niretzat bai zeuela horre egutegi zen hon markaute, eta oso posik hori enabenakin, eta, bueno, ontxe zaotxutena. Iraian deko aziru karrera niretzat oso importanti diena, bakotxa bere gauzekin, ze bainari azkenien, bueno, nire lagunek antolatzen da bienez, beti gurozu oso ondain, eta deko torron dino espino hor klaute ez dotena podiumik egin, beti kostetan jotela onda maitxie, eta bueno, eta hori eta sorginen, beti die, etxeko karrerak ez, eta bueno, abera urten pausotxo bat gehiagoen mon aldoten, eta gero ja, gorbeia zuzien modoko karrera impotente baten, bueno, zer desenti eiti ez, horrek izango die, geratzen jatezan helburu. Eta gero, eza osune, urrengo urteta begire, nik ustote zentrauko nazela olako distantzietan. Nik ustote hor dauela nivelik altuena, ez, oroko horrien, dinot, igual 25 kilometratik, igual 35, no? Horre karrerak dien nik ustote potentiena, eta, bueno, hobetzen jarraitu aldoten, eta igual ja, estatu maila pasauan nazen, edo igual karrerak ja kanpuen, ez dakit hori ondino, nire eskuen dau, eta zer rendimendu emototen, ze holako karrerak egiteko ja, ez dakit, hobeto pentsau jozu, claro. Ez potxue, zeruten, ja gastu handizek die, ez dakit, eta orduen, bueno, aukera dauen holako karrera egiteko ja nivel handizau dauzenak, ez? Baina, bueno, hori ondino ikusteko da, eta lehenengo ontxe deskantzu hartuko, eta gero ja iraiaku. Oin disfrutau, eta hori, pausos, tio, nik ustote kriston progresiñoa zabizela, eta azkenen zabizela gorutzete ikusten jatzu hobetzen zoizela eta saltotxuek emoten, eta nik ustot, hori, juten basala pausos, eta kriston etorkizune deko zule, así que segi egurre emoten, eta batez bere disfrutetan, tio. Eskerrik asko, Lander ez totxutela ez etxen, baina, bueno. Bai, astotraien egon gonaz kanpotik begituten, osakean egongo gara, gurutxe gorria gaztoa, eta
Eta Sorginen eta Mañarin, behintzete irteran ikusiko gara, gero ja ez dut ikusi. Bueno, ojo, cuidado. Elmugan be bai. Eta soluzionak proiektu honegatik, hori, ondo doien, eta asko disfrutetan dugun danon artien, nik uste dute gauza politek borten aldiela, eta bueno, disfrutau, bai. Eskerrik asko, Ander. Hori, eta ingo guze elkarrizketak eta holan, así que pendiente deko guzurekin elkarrizketa programat luze, eta holan egin aldugu pizkate dana sakondu, eta holan. Entrenamentua eta gana. Vale, así que ingo dugu. Perfecto, Ander. Eskerrik asko, Venga, berarte, agur. Listo. Bueno, ya aztena jarraian, ez? Bai, ez? Bueno, gaur ekin dugu Ander, izan tipo oso jatorra, eta humila, así que nik ustote hori, torkizun nahikola, eta oindala gutxi hasi dala korrika egiten, eta ostra, kiston maia moten da bi, eta bera ikusten dako hor tranquil, baina moten da bi maia. Bai, igual desapercibido apurtxu, baina hor da hoi... Bai, total. Bai, oso ondo. Bueno, oin komentauko gu gaurko bigarren gai nagusi izen dela Durangaldeko kopa apurtxu eta saltzea, ingo guarinarin igual. Bai. Eta hori, komentau deuen moduen Anderrek, aurten dau Durangaldeko kopa bat, 8 lasterketakaz, ez? Gure eskualdeko 8 lasterketakaz, eta aurten dau herrikuntza bat, gure zuzuk azaldu bigarren edizioa dalako eta zaldaketa gondan. Vale, bai, igez egon zala bakarrik lasterketa, distantzia bat, ez? Izaten zala normalien lasterketa luzea, hori, 25 kilometroko lasterketa, eta aurten sartu da bai distantzia laburra. Orduen dau bai Mari kopa dala luzea, eta Sugar kopa dala distantzia laburra. Eta azkenean hori da, kopa bat eskualdeko lasterketekin, 8 die. 8 lasterketa, bai. Hori da. Eta enbidie lau, ez? Bueno, puntuatzen dabe lau lasterketak. Egiten dozu zen onenak. Eta hau sailkapen orokor bat, eta sari politxe dauz, eta nik ustot hori. Eskualdi ezagutzeko eta mengo lasterketei puntsori emoteko, nik ustot super ideia politxe dela eta super zirkuito politxe. Bai. Komentako gauz pizka lasterketak? Bai. Lasterketak? Bueno, maiatzan egon zan kopako lehenko lasterketa izen zela 7 pago, maiabiko lasterketa, komentau dugula be bai. Luzea 25 kilometrokoa eta 1400 metro positibokoa, eta laburra 16 kilometrokoa eta 750 metro positibokoa. Ekainan 11 izen zan, 21 kilometro luzea 1130 metro positibogaz, eta laburra 12 kilometro 500 metro positibogaz. Saldu trail izen zala aurreko asteburuan, 19 kilometro terdi, 1180 metro positibo luzeak, eta laburrak 14 kilometro terdi, 600, nik uste gehiago dekola, igual epintzen dago hori, baina 650 metro positibo dekoz. Datorren, ingo asteburuen izango da Asto Trail garain, 27 kilometro eta 1200 metro positibo, eta laburrak 16 eta 700 metro positibo. Egurra asko emoteku dago, Bai. Eta gero hemen aldatzen da kontue, Mañaritik atxetara, irailien, deko beste distantzia luzi haue, baina, hori da. Maratoi ediela maratoi eta 3000 metro positibo, oso gogorra. Eta gero Mari kopakue, 2 kilometro eta 2000 positibo, eta laburre 13 kilometro eta 1100 metro positibo. Azterketa gogorra, Bai, gogorra, baina oso politikia eukin aldugu zen amendik antolakuntzako lagunek, eta asaltzazkuen ondo zelakoan lasterketia. Gero horren ostean Sorginen mendi lasterketa, izango dela urriko lehenengo asteburuan. Luzeak deko 21 kilometro eta 1700 metro positibo, hanbotor arte igoten dela. Eta laburrak deko 11 kilometro eta 900 metro positibo. Oso polite, bai. Eta, nik behin egin dut bakarrik, baina super polite, super antolakuntza ona, eta kriston karreria da. Gero horren ostean nire herriko lasterketa. Antolakuntza zauzela, Antolakuntza nau, bai. Luzeako 22 kilometro eta 1200 metro positibo dekoz, eta laburrek 11 kilometro eta 700. Eta laburre da lasterketa berrie, urtengoa. Bale. Aurrek urtean bakarrik egon zan luzea, eta urten gehitu dugu. Osa, lehenengo urtea egiten dela. Lehenengo urtea egiten dela, bai. Eta bukatzeko, justo aramotzen urrengo asteburuan, da Aldapegora, Lorrion, eta horrek deko 26 kilometro eta 1700 metro positibo. Eta laburrek 15 kilometro eta 700 metro positibo. Perfecto.
Eta hori komentatukoa, parte hartu aldozu gure osun distantziatan eta gure osun beste lasterketan, baina gero konteuko derie lau puntuazio onenak, Hori da. iteko puntuazio generala eta podium generala. Bai. Eta hori lehenengo posizioan gelditzen danak lortzen dauzen punto, bigarrenekoak 80, hirugarrenak 80, eta holan gero eta gitzi hau, 30garren korrikalari arte lortzen direzela puntuak. Bai, eta gero komentatzeko gai, ez? Astotraienetara motzen, Bai, horrek lasterketek balioko dabe 120 gehiago, osea, extra bat. hori da. Así que horrek esan nahi dau igual Astotraien ikusiko dugu lehengo Nibela egongo da, igual. maila politi. Bai, Eta komentako dugu igual zelan doien, bai, igual sarisek, ez? bai, Lehenengo geratzen danak eukingo dau 500 euro eta txapela, eta garaikurra, bigarrenak 400 eta garaikurra, hirugarrenak 300 eta garaikurra, laugarrenak 200 eta bosgarrenak 100. Así que sali politxe die. hori da. Eta gero kopa laburrean, zugar kopan, bardine, baina diruan kantidade ertikoa. Erdia. Izango da, adibidez lehenengo lasterkariak erongo duri 250 euro, gehi txapela eta garaikurra. Perfecto. Oso ondo. Eta hori bukatzeko esango dugu zelan dauen oin podiuma, hauzela organizazioa jartzen dauz lehenengo 5 korrikalariak, bai emakumezkoetan eta bai gizonezkoetan. Eta, bueno, lasterketa kopa luzean oin bertan lehenengo deko gunean Arbaiza. Hori da, Zaldi Bartarra. Bai, 180 puntogaz. Bigarren Olatz Salaberria, 150 puntogaz. Hirugarren Lola Joarzabal, 100 puntogaz. Laugarren Maialen Artiat, 100 puntogaz, eta bosgarren Lara Estebanez, 100 puntogaz. Gero gizonezkoetan Irazu Aranburu 200 puntogaz. Aurrek urtean orgoian egon zen bai. Bai, berak irabazi doan. Nik uste irabazi dauzela Amaraune eta... Bai, bi irabazi dauz, bai. Bai, lehenengo bizak. Eta Maiabi eta Berriz eta Zaldibarren esan egon. Así que hori. Gero bigarren Josu Urrutia, 170 puntogaz. Peio Lago zirugarren 150 puntogaz. Inigo Pradera 150 puntogaz bebai empatauta. Eta bosgarren Iñaki Goenaga 125 puntogaz. Bai, Inigo Pradera da ni lagun eta hemendik dai botetan dutzagu proposamena etortzeko, animatzen dan. Eta, bale, laburrien emakumezkoetan, Zutoia Odriozola 280 punto, Maialen Garzia 175 punto bigarren, hirugarren Oiane Alonso 160 puntu, laugarrena Naia Kop 100 puntu, eta bosgarren Isaro Samaioa 80 puntu. Eta gizonezkoetan, lehenengo Victor Bernedo 200 puntu, Aritz Gil 200 puntu, Julen Orbegoso 160 puntu, Aketza Fernandez 140, laugarren, eta bosgarren Borja Estebez 104 puntu. Así que holan dauz sailkapenak eta poliki izango da, eta hemendik jungo gara pizkat jarraipena egiten, ez? Hori da. Así que hori, oin urrengo elkarrizketa izango da norakin, ez? Hori da. Eta ingo dugu berarekin arratzaldien egongo gara, orduen hemen ingo dugu denporan saltotxo bat, eta agurra igual ingo dugu noran hostien, ingo dugu agurra, ez? Pizkate eta listo, ez? Bai, oin igual komentaukogu asteburu honetan eukingo duzen lasterketak. Lehenengo eta behin Astotraien mendi lasterketa, komentatu duguna. Luzeak 27 kilometro eta 1400 metro positibo dekozenak. Eta laburrak 16,5 kilometro eta 700 metro positibo. Gero Astirin egongo da Astiriko mendi lasterketa, distantzia bakar bategaz, 12 kilometro eta 725 metro positibokoa. Non dago Astiri? Gabiria, bai, Gabiria Astiri jartzen zegoen, bai. Ez dut ezagutzen oso ondo inguru hori. Eta gero Nafarroan, Mirafuentesen, Berrotzako bi handiak. 17,4 kilometro eta 1000 metro positibo. Vale, perfecto. Ba, listo, hori zengo datorren asteko, bueno, asteburuko planina, eta ez, oin txikotzuegu noran elkarrezketakin. Hau, nora lortu dugu azkenien, komunikazio. Bai. Zer moduz, zelan, agujetak edo ondo ya? Ondo. Ez, ondo, agujetak ondo, gutxi. Bai, oso, ondo. Bueno, ba, hengo da aurkezpen txiki bat, eta gero pizkate zuko aurkeztu zure burua, bale?
Vale. Bale, hemen dekogu Nora Narbaiza, Zaldibartarra, eta aurten Naiara Mendi taldearekin korrika aiten. Eta bueno, hori, ezer baino lehen zorionak bigarren postu horren gaitik, eta bai antolakuntza guztizen gaitik, ze badakigu lan handi zein dozule, así que zorionak bizen gaitik. Eskerrik asko. Bueno, danon artio, baina bai. Bai. Eskerrik asko. Bale, eta aurkeztuko dozu pizkate entzulek pizkat zu ezagutzeko, beto ezagutzeko, aurkeztuko dozu pizkatolan labur zure buru eta zelan zinen korrika egiten eta ze lasterketa mota egiten dozu zen oin? Vale, ni hasi nintzen korrika, bueno, ume-umetatik atletismon hasi nintzen, orduen 10 edo 11 urtaz atletismon hasi nintzen, eta orduen pues, korrika beti egonda nire bizitzan, edo kirola, orokorrien. Eta, ustot, unibertsiadera arte edo atletismo ineban, eta gaina ni atletismon hasi nintzen nien nire aita hasi izan crossak eta mendiko karrerak egiten. Orduen hor ja, juten nintzen bere karrerak ikusten, eta, bueno, fisiño, zer edo, hor sortu zen. Baina gero ja, unibertsitate... Asfaltu egiten zendun lehen, nora bai, ez? Egiten nuen pista, Asfalto de atletismo, bale. pista bat ez be. Bai, gainera, ume-umetan egiten zen alik eta distantzia gehizen, baina gero ja, ez dakit, 14 urtetik aurrera edo, 800 egiten eban, orduen, medio fondo, eta hortik gora, luze, luze egi. Bai. Eta hori, eta gero ja, atletismo izti erabakin ebanien unibertsiade, ez dakit, unibertsiade amaitutekuen edo, hogeita 2 urtaz, hogeita 2, hor ja, claro, asfaltu egitea iruditzatan gogorra huez, zuk badakizu zen markatan ibili alzaien edo, eta ekia ez hauz forman, eta erlojuek agintzen dau, eta hor hasi nintzen, mendiko karrera batzuk egiten, tranquil, eta hori. Eta ez dut gogoratzen, lehenengo karrera, ez... Osa, zin izen zan, ez dakit. Zin zan lehenengo, Osa, lehenengo nire bizitzan bai, baina mendikue... Enau, seguru, Bizkaiako pako baten bat, laburre, baina... Ez dakit. Eta zenbar urtie da gitzi gora bera, mendizen korrika egiten zabizela? Hor egin bazen batzuk, eta gero pandemia horretik baten bat, eta gero ja pandemia hostien ja gehitxua. Bat ez bazken 3 urtetan edo geiza. Oso, no. Perfecto. Bale, Nora, gaur gure guz ezagutu zure bi fasetak, bai, korrikalari moduen, eta kasu honetan Zaldutreileko antolatzailetako baten moduen, eta hasiko gara, hori, lasterketagaz. Gustagoiakun jakitea, edo apurtxu bet balorazio bat egitea antolakuntza moduen lasterketa zelan joan zan, edo apurtxu bet orokorrean. Balorazio ofiziala ondino ez dugu egin, ez gara batu holan talde moduen ondino, zapatu nizen zan karreri eta deskantzu hartu egun momentuz eta aste hontan geratuko ga, baina, holan sensazio orokorra ondo juntzala izen zan, orokorrien danon sensazioe ondo juntzala izen zan, gero danok esatzen duen eskerrak ordu bete aurreratu gendun karreri, azkenien, zeuki gendu zen, azken hastien hori, pila bat problematxo kamisetak edo, mila gauzekin, eta orduen beroa hundiz egitean bebai, edo beroa hundiz emonda euen, eta orduen erabak izan ordu bete aurreratzia, eta horrekin posik, eta gero, hori, nik entzuaten gauza bakarra holan, behitzeko edo, pare bat pertsona galdu ziela, ez dakit oso ondo, ez dugu aman komunien ipini, orduen, behin ja iten dugunin balorazio ikusiko gu. Baina hori, igual, ez dakit punturen bat edo euen betorre pasatzeko moduen edo, baina bestela orokorrien oso ondo. Joan gara galdetzen, bai. Nik gara eskoba moduen egon nintzela, eta nik behintzet markaje oso ondo ikusi neban, ez dakit ze puntuan galdu zan jentia, baina nire gero sanotzen ibairieta, niretzako oso ondo markaute duen, ez dakit igual momenturen baten, despisteren baten beti galdetzen hor, baina orokorrien nik oso ondo markaute ikusi neban, Bai. Eta gero eskertzen dala, esaten bosku datorren urterako, hemen ez da egon oso ondo, edo ez oso ondo, igual bost bide dauz, igual hobeto markau leike, eta hori, arazo barik, baina, bestela dana ondo. Eta, nik uste, eta gero, ni aurten ez nazegoen antolakuntza, baina, igez bai,
Eta jo, askotan ez gara konturatzen lasterketa baten atzetik dauen lan guztia, osea, nik igez bai flipa hori nahen, osea, dauen, askotan juten gara lasterketa batera, eta bueno, lander aramotzen daude bai, eta juten gara lasterketa batera, eta esatu zu, hau egun bada, eta emoten da berreza antolatzia, baina atzetik dauen lan guztize, osea, zoriontzeku eda bai egin duzuen lan hori, eta gainera azken hastietan eukin duzuzela, imprevisto batzuk, eta... Bai, azken hastiek txiste bat emote ban, zeia hori Instagramak endu eskuen aurreko hastien, kamisetak batzuk enkarrago bendu zen eta eseto zela, eta oso politak urten dira, baina momentuko urduritasune hor dau. Eta bai, nire gauza. Eta maitzen danien kentzen dozu kriston pisue gainetik. Bai. Vale, eta gero, nik gure nahen komentatzi bai, osea, flipa nahen, igaz be bai, baina zenbat bolondrez eta holan, ez? Osea, ez dakit, beste lasterketa batzutan ez dakit egoten da beste bolondrez, edo igual saldi bardan ez ni fijatzen az gehiago, baina habitualmente guztizetan 5 pertsona, gero bebai udaletxien jente pilo bat, osea, flipa nahen, tio. Osea, zentzu horretan, ze esan nahi deko horrek zuentzako edo zelan balora duzu. Bai. Osea, hori, berez, egunerako bertarako, osea, jente pila bat dau, hori da super eskertzekue, osea, jentie pres dau, ez dakit, zabaltzen dozu eta entsegida apuntatzen da jentie, bete gendu zen ardura danak izango neuke, eta horrek be bai albideratzen dau urtien zier preparatzen gauzenok bakarrerien alizeti, ez azkenien urtien zier egon bagara 5 edo lan, hortik, gehizenok edo karrerie jogu, edo justo esti egon lan eukielako, edo orduen, zeditzeko kapasitate hori eukiti eta jendiek hartzen dauz ardurak benetan, hori eskertzeko edu da barik. Bai. Vale, oin joango gara beste fasetagaz, nora Narbaiza korrikalarie, eta zelan bizi zen duen karrera, barrutik? Hene baina inbeste disfrutau, kanpotik egin. Ez dakit, hasieratik... Oso txarto, ezinien, edo arnasa, edo bera hundi zeite ban bebai, supongo, ez dakit, herri zen bez, eta erresa, edo ez dakit, suposatzen dut beste presiñoa dauela, edo, ez dakit, nire osea, ondo, posik nau, eta, listo, baina igual espero neban, igez nahiko sensazio txarrak eukin ebazen, eta hobetu dut igezko denpora, baina espero neban, uste dut hobeto nahuela forman edo gehiza hobetzeko, eta izan zen, esiot, eta tranquila hartu, eta aguntauneik postu hau, eta listo, hori izan nire pentsamendu, eta bero handize bebai, eta A ber, eskolako beruaz bai askotan zuk egin duzu denpora bat buruen, eta gero ja da como modo supervivencia, ezin dozu bardin sakatu, ez da berdine, ez dakit, 18 gradu egotie edo 30, osea, eske... Así que perfecto. Eta zuk ustezu antolakuntzako lan karga guztiak eta urduritasun guztiak pizkat eragina dauela rendimenduan, edo... Aurten, osea, ustot, pasadan urtien baiet, duda barik. Osea, pasadan urtien azken hasti oso exigenti izen zan, eta... ez dakit, egon nintzen markatzen, ostegunien, ostiralien, gero ez dakit zer tal, eta heldu nintzen kao, karrerara, osea, hila. Eta aurten, ustot asko lasaitu nazela azken hastien, orduen, ez dakit. Osea, igual, badeko zurrun hori buruen denbora zuen, edo urduritasun hori, eta ustot sose eragiten da bela, baina bueno. Horten lasai hau. Lasai hau ibilinaz azken hastien mintu doi. Eta beste galderat, beruen gaitik aldatu zendun soser edo zure estrategia berdin izan zen? Ez dakit, edo jatekue soser aldatu, edo urgeiz hau berun, edo baten bate eukine ibilbidien zierruro botatzeko gainetik, edo... Bardine izan zen, bai abitoiamientoetan izotzak ipin izien, pare bat abitoiamientoetan, bai. Bueno, presatzen den hau seguru, baina azken abitoiamientoen bai, izotzak eguezen. Eta orduen hor bai hartu nebazen pare bat izotz, freskotzeko. Bai. Baina bestela antzera. Igual pizkatzen datu ginean. Ondo juntzan, así que... Ondo. Bueno, emaitza zantzarra izen bez, eta gainera zauz lider Durangaldeko kopan. Suposatzen dugu lehiatzen jarraituko dozule. Ze lasterketa deko suspentsaute Durangaldeko kopa barnean? Momentuz Asto Trail, datorre, osea, azte buru horrentzat dala. Hori
Eta gero, ez dakit, hor nabil. Geratzen dien danak oso polile die. Egin dozu ziru. Danak egin emaz. Egin dozu ziru momentuz, ez? Bai. Berrizkue, oza, maraune. Saldu trail eta esto trail. Eta Hori da. Eta faltatu ziren Mainari Sorginen, Aramotz eta Elorrizo. Aldapegora. Orduen hor lauretan, oza, momentu zidatez bi, hori da. Bi hau hiru. Bi eta zo traiekoa. Hori da, bai. Eta hori, lauren artien ez dut erabaki ondino zein bai, zein ez, danak egin ez. Ja, bueno, eske aukerasko da, osea, igual beste, gainera, lau inbidien ez bakarrik, igual beste zirkuito batzutan, igual 10-8 da enbiozuz 6 edo 8. Bai. Eta honetan pizkate aukeratu aldozu, así que hori... Bai, oso erreza da kopa itie, osea, lau karrera itie, bai. Bai, lau luzekoak eta lau laburrekoak, bai. Ja, ez die premisuek konpatimak, Hori ez. Eta igez, nora, zera, zinen, bigarren? Hirugarren. Hirugarren. Bai. Perfecto. Aurten hori hobetu bida. Vale. Bai, joango gara purtsuet izten, elkarrizketa. Itz egin dugu Durangaldeko kopako lasterketei buruz, baina igualdeko zuze beste lasterketa batzuk buruen, edo ze helburu deko zuz kopako lasterketaz aparte? Holan, aurten, helburu bari, oza, helburu baino ilusiño edo lan geizen itoztena, geizen edo, Gorbeia zuzien, ez dut ezautzen? Bai. Bai. Ez dut ezautzen eta hor ilusiño dekat. Bai. Fega maintzen duen, ez? Eta oin Gorbeia bai. Bai, hori, bi horrek bintzat. Jode, jadeko zu txek egin de bisekta. Eta gero... Holan, helburu berezirik ez, baina urduñako asko gustatuta bai. Ba, ni apuntetan hau. Ni bai. Luzean, osakean egongo gara. Hori luzetxu eda, ez? 30 kilometro. 33. Bai. Oso ondo. Bueno, helburu politik. Oso ondo, nola? Eskerrik asko konektatzi darren gurekin, da hemen egoti darren. Eta zebez, sorionak barriro, eta sorte hone denboraldi honetan, eta sorte hone urrengo helburuetan. Eta, zebez, egongo gara, ikusiko gara menditik. Vale, de bai. Eskerrik asko, Nora. Perfecto. Eskerrik asko, Nora. Agur. Agur. Vale, listo. Yo egin ditugu kortea lasai, Nora. Listo, vale. Ostra, da kendu igotzet, oi. Justo gana topatzen zelan kendu. Vale. Bueno, hemen eukin dugu ze bi elkarrizketak. Joango gara izten apurke gaurko atala, gaurko episodioa. Eta hori, izen da gure lehengo saioa, gure lehengo podcast saioa. Saiatuko gara perfekzionetan apurtzu gehiago. Seguro dauzela gauza asko betzeko, ondino, ez da, Mikel? Bai, bueno. Nik ustote balorazio orokorra gaurkue lehenengo izeteko eta nik ustot oso positibo izen dela. Oso ona, bai. Nora eta Ander super jatorra bizek eta printzipio super ondo eta, bueno, jungo gara aztezbe gauza teknikoek eta hobetzen, eta baina ondo. Eta bebai eskatzie entzulei edo entzuten dozuen hori pizkate hori jarraitzie Spotifyn edo ez dakizan esaten jarraitu edo eta YouTubeen, eta hori, urrenguen... Feedbacka emotea eta... Hori da, bai. Ipinteko bai Instagrametik, bieldu aldozku zuez mezuek esateko ze gai gure dozuen komentatzie edo ze lasterketa dauen edo ze lasterketa gure dozuen komentatzie, eta hori, guzabali gauze dana entzutera eta mendik komentatzera. Hori da. Así que eskerrik asko dan hori, eskerrik asko. Urrengora arte. Agur.